Eta ikuspegi honekin, hainbat apostu edo hainbat alternatiba agertzen ari dira, izango genuke azokan, bai? Adibidez, ekologismoa, izan daiteke Agenda 2030, izan daiteke New Green Deal, akordio hori, ekofeminismoa, kapitalismo berdea, ekofasismoa bai, horren arriskua badekogu, ekonomia zirkularra, ekosozialismoa, Foro Ekosozial de Latinoamérica, hainbat mugimendu hortik Fridays for Future, Extinction Rebellion, beste batzuk, eta zergatik ez, gizaskundea. Bai? Bueno, ez da gitz, ze hor dudan, saiatu neraz laburitzen. Hor, Jose Manu planteatu daben ikuspegi horretan, ni oin bakarrik sartuko naiz, saiatuko naiz, desaskundeaz hitz egiten. Desaskundea hori esan, baina lehen esan dudan bezala modu orokorrean. Bueno, egungo sistema kapitalista, nik uste dut, hazkunde mugagabearen mitoan oinarritzen da. Eta aipatzen dut mitoarena, zentzu komunak argi esaten daben moduan, erabat ezinezkoa da baliabide finitoak dituen planeta batean, baliabideak agortzen diren planeta batean, hazkunde mugagabe bat planteatzera. Eta gainera, gure ustez, ez da bakarrik ezinezko, gainera oso kaltegarria da bide horretan tematzeak, aipatu dugun lehen larrialdi ekosoziala areagotu baino ez da belako egingo. Eta esaten dut, zuek entzunda daukazuetanok seguru, orain emoten dau, krisi honen edo goera honen soluzioa iraultza berde digitala da. Hori planteatzen dute. Eta iraultza berde digitala esaten da benean, eskutatu egiten dabe, eta modu konstientean eskutatzen da gainera, horrek zenbat baliabide energetiko eta material eskatzen dituen. Zuek hor daukazue adibide bat, eta da ordenagailuarena, danok edo hemen ere erabiltzen duguna. Baina irakurriko dut datu bat autoelektrikoari buruz. Autoelektrikoa ere da beste hor dagoen beste soluzio antza hemen daukagun egoera konpontzeko. Eta datu hau da energiaren nazioarteko agentziak, estatal ekologista batek, energiaren nazioarteko agentziak 2021an atara zuen txosten batean agertzen da. Eta esaten da, autoelektriko batek behar ditu 53 kilo kobre, 9 kilo litio, 2 kilo manganeso, 13 kilo kobalto, 76 kilo grafito. Horrek esan gure dau, horrek nunendik atara behar direla. Eta horrek esan gure dau, mehatzaritza zabaldu egin behar dela hainbat tokitan, eta gainera hori ataratzeko energia piloa behar dela, hori guztia. Gure ustez argi eta garbi esan behar dugu, ezin dugula aipatu dugunarekin koherenteak bagara, ezin dugula jarraitu ez ikusiarena egiten, eta onartu behar dugula, ezin dugula jarraitu gero eta gehiago produzitzen, gero eta gehiago konsumitzen, eta gero eta gehiago garraiatzen. Frenoak aktibatu behar dira, eta horregaitik esaten dugu, beharrezkoa dela egungo gero eta gehiago logikatik urruntzea eta kontrako bidea jarraitzen hastea, desaskundearen bidea hain zuzen ere. Baina guk
irmotasun osoz esaten dugu, desaskunde hori, desaskunde justua izan behar dela. Desaskundea, aipatu ditugun agortze bidean dauden material eta baliabide energetikoak eta desaskundea mundu osoan azkenean emongo da nahi ala ez, baina problema da zelan emoten da. Eta hori esaten dut, Trumpek, lehen ere aipatu dut, baina eski, Trumpek eta enparauek euren bizitza imperialak, ze horrela aipatu daitezke gureak ere neurri batean, baina bueno, imperialak mantentzeko egoera honetan prest daude akaparatzeko dagoena, falta gero eta gutxiago hori dagoena, naiz eta horrek suposatu milioika pertsonen bizitza arriskuan ipintzea. Horrek izen badauka eta da genozidio. Baina, bueno, ez dut... Zelan desaskunde justoari egin diodan horrelako aipamen berezia gustatuko litzaidakena zan apur bat luzatzea kontzeptu horretan eta horretarako 4 argibide planteatuko ditut. Lehenengo argibidea. Desaskundea bai, Jose Manuk bere horretan ere hortizigoan, baina ez ekonomiaren arlo guztietan berdin. Izan ere, arlo batzuk nabarmen murriztu behar dira, adibidez, kutsatzaileenak, guk arazo bat daukagun Bizkaian Petronorrekin, ez dakidakizuen, baina Petronor da Euskal Herrian daukagun enpresari kutsatzaileenak. Kutsatzaileenak, xahutzaileenak, adibidez, autogintza, berroa egin beharko genuke turismoa, kaltegarrienak, noski, danok izango du buruan armagintza, publizitatea ere, eta bar. Baina beste arlo batzuk berriz, Jose Manu joan bidetik, hasi egin behar dira. Eta zeintzuk dira hasi behar direnak, bizitza duinerako esentzialak diren arloak. Diapositiba horretan agertzen zaizkizuen adibide batzuek, eta horrek buruan izango ditugunak gogoratzen badozue pandemian dana sarratu zanien biztaratu zirenak esentzial moduan, honek bai bizitzarako esentzialak zirenak. Orduan horrek. Bigarrena, desaskundea bai, baina modu justean egitea nahi badugu, nahi eta ez ardurak eta bete beharrak ondo bereiziz egin behar da. Hau da, herri aberatsek, Euskal Herria barne, gehiago murriztu behar dute eta pobreenek aldiz bizitza duinak izan alizateko hasteko aukera izan behar dute. Beti ere, hori bai, planetaren mugak eta horreka nagusiak kontuan hartuz. Diapositiba horretan agertzen dira Euskal Herriari dagozkion datu batzuk, baina ez da gogoratzen duzuen beste diapositiba batean ere agertzen zen Euskal Herriak daukan aztarna ekologikoa, eta agertzen zen 2,6 planeta. Badakizue, seguren dano dakizue, gure bizitza maila mantentzeko hori orokurtuko balitz, bizigaren guztiok gure bizitza maila izango bagenitu, o bagenu, horrek suposatuko luke beharko genituzkela 2,6 planeta. Hor agertzen zaizkizu beste datu batzuk, eta hor batzuen artean agertzen da TEP, hor, igual, ikusten dozue, hori TEP horrek esan gure dabena da, besteak seguru ulertzen dozuela, baina igual TEP esan gure dabena da, petrolio tona batean dagoen energia kopurua. Hirugarrena, datu horiekin, aipatu ditudan datu horiekin hala ere, kontu zibili behar da, batez bestekoak direlako,
eta ez dutelako agerian uzten pertsona guztiok ez ditugula inondik inora ardura eta murrizteko betebehar berdinak. Begiratu, kaso horretan, 100